Banei, emakumeak bertsolaritzan duten presentziaz hitz egitea tokatuko zait, eta beraz, ausentziez ere bai. Eta aleginduko naiz, presentzia hori hainbat planotan aztertzen, bai fisikoki, holtzetan eta plazetan duten eta dugun espazioen inguruan, bai simbolikoki eta bai diskurtso mailan edo hartzen dugun espazioaz. Eta iruditeria aldetik ere, saiatuko naiz aztertzen presentzia hori. Mani kontatuko dute pixka bat, hiztun berriek bertso munduan ze leku duten edo ze leku ez duten. Gaur egun jakinda hiztun berriak direla gazteen 50%-a baino gehiago, ikusi nahi dut bertso munduan ze espazio duten, ze diskurso dauden bertso munduan haiei buruz edo ze diskurso ez dauden. Eta nola eragiten duen bertso munduan sozializatzeak haien hiztun gisa legitimatzeko prozesuan, ea eragin ona daukan, ez daukan, zenbateraino, eta hori da pixka bat kontatuko duena. Nire hitzaldia izango da pixka bat roka eta bertsolaritzaren arteko harremana zer izan den. Rock and rolla Euskal Herritik heldu zenetik gaur bitartea, eta zer gertatu den, 60. hamarkadan, esate bateko, uztapide batek rock and rolla aitatu eta harriduraz edo haserrez hartzetik, gaur egun kultura horiek guztiak oso asumituta eta naturalizatuta egotea, eta hainbat doinu, kanpotik datozen hainbat doinu gure ekartzeko indien esperimentutara, ez? Eta hor sortzen diren bideak eta sortu daitezkenak, eta hoxe izango da nire hitzaldia, pixka bat. Bueno, gaur egun jendea hiritan da herritan bizi da, hola bizimodu urbanitan, eta horre hiri hauek eta herri hauek inda daude, jendeak elkarren ondoan bizi bai, baina elkarren berri handik ez izateko, ez? Eta hor badaude hainbat gauza gizartean, elkarren gana hurbilarazteko edo, nolaiteko sintonian edo jartzeko balio dutenak, ez? Kultur sorkuntza bada horietako bat, baina hori gertatu dadin, gauza asko gertatu behar dira, hor ez da berez gertatzen, prozesu soziokultural baten ondorioz gertatzen da. Eta orduan, euskaraz egiten den kulturak hori kontuan hartu behar du, ze azkenean mundu globalizatu batean bizi gea, hemen euskaraz egiten da, baina mundu globalizatu horren testuinguruan egiten da. Eta artikulazioa bada kontzeptu bat, kontuan hartu daitekena olako erronka handi bati, hau da, kultur globalizatuaren testuinguruan euskaraz sortzea erronka bada, eta erronka horri aurre egiteko, artikulazioaren kontzeptua bada, kontuan hartu beharreko kontzeptu bat. Agian pentsatu dezakegu gure aro garaikidean gauzak beti izan direla orain ezagutzen ditugun modukoak, ez da? Baina izan da bertsolaritzan iraultza handi bat, transformazioa handi bat, non bertsolaritzak lortzen duen kultura garaikideakin bat egitea, gaur egungo gizartearen kezka eta mugimenduekin bat egitea, era berri batzutan antolatzea, behingoz bere burua antolatzea, eta sortzen gera bertsolaria sortzeko fabriketatik, bertso eskola hoietatik sortzen gera bertsolari in vitroak, esango genuke, gaur egungo munduko eta kulturako jendea, nun lehen ez zitzaigun bat ere inporta bertsolaritza, eta ez gineateke sekula joango bertso saio batera, seguraski, baina bertso eskolei esker posible da gure perfileko jendea eta gure moduko jendea bertsolaritzara iristea. Horrek dakar gaitegi berri bat, horrek dakar entzulego berri bat, horrek dakar erdalde eremuetara zabaltzea, horrek dakar gaur egungo gurekin batera gure adinkideak ziren belaunaldiekin bat egitea. Eta pixka bat hortaz hitz egingo dugu, hitz egingo dut.